Adizkide, txoria kabien aldao. Ez batek. Artza kafea, egun gogorra izango dugu golta. Adizkide, txoria kabien aldao. Ze txori? Jode, adizkide. Ze txori? Ze txori? Ilusio pizka jarri joka, zontoai. Ze ilusio? Beti biltzegatxu Pascuali remolk eta olako aparato da, bink, olako kotxe bat izan da, pizkat ambientazio pizka behar deu. Ambientazio zena. Beida, jarri hoi. Zetako? Gaur, episodio berezia daukau, herri txiki Special Criminal Investigation. Zego jantzi diot? Hombre, karo, zeki, garri hor guanteran emateko. Hola, ondo? Hola? Bai, txiki dakat. Kafi hartu, Amerika nueketa, kotxe bezala. Zer da hau? Oi, kafia? Ez, zer da kotxe hau? Kotxea Cadillac Rogue One. Cadillac? Bai, 87 Venga, barrura. Venga, guazen barrua. Kasu berri bat. Adizkide, gano bez? Jo, Cadillac kotxe harra, baino atia gorra zekat. Tira. Bai, jo, alare. Antzian ziakuk eta kafe pixoetak dut. Guazen, kasu berri bat. Resolditzen. Sozio, esan diazu misioa daukagula. Bai, jauna. Misioa nun daukagu gaur? Adizkide, gaur misioa Mendatan da. Mendata? Bizkaian, Mendata. Mendata. Busturi aldean. Vale. Mendata, Bizkaiko Busturi aldean kokatutako herria. Gernikatik 10 kilometrotara. Hementxe. Mendatak 200 biztanle inguru eta 4 auzo ditu. Elesalde, Marmiz, Olabe eta Albiz. Bueno, hobe dugu martxan jartzea, zeren eta berandu gabiz. Eliza polita dakazu Mendatan, Josu? Bai, baina sekretu batzuk badeko gauzak. Dios, ojo a Cristo, Mendatako elizan sekretu daude. Erakutsiko izitezu? Bai, guazen ba, sekretuak. Orain dela urte batzuk inistarri bat jauzi izan. Adios, inistarria, tximista. Bai, tximista. Eta tximista nundi sartu zan, Josu? Tximisa, kanpan torretik kanpaietatik sartu zen, eskilara mekaniku bat dago, hor bueltan. Metaliko izango da, ezta? Metaliko da, linea elektrikoen bat edo harrapo ban, eta brun, erre. Ai, ba, Dios, tximista zapla. Adios, guindala zenbat urte, Josu, gutxiro bera? 2008an. 2008an, eta hemen elizan markaren bat olautzi zuen edo? Bai, hemen goian bat. Bai, ikusi nola da hon? Horrek lanparak eta apurtu egin ziren denak, eta beste marka bat, hemen, horratean. Ikusi, ez talde galdu hementxe dago? Bai. Tximista jotako atea. Hase dan bateko, ez da, Josu? Bai. Jendia bazion barrun edo? Ez, inorbez. Inorbez? Ala, bueno, alare. Esan, uste dugu gabaz izen zala. Hau etzun harrapatu, Josu? Ez, horregun zen, eta ama Virginia hemen egon zen. Adios, ikusi, fijatu, San Juan hemen zeon, eta zuloa hemen, tximistak egindako zuloa. Tximistak egindako zuloa. Ikusi ze dan batekoa, Ikusi dezakegu ama Virginia? Bai, bai. Venga. Oian dago. Ozen ba, tximistak harrapatutako ama Virginia ikuste. Jo. Torre. Hemen dago. Adios! Egitzekoa da, Arkrixo! Hau harrapatu zen pixka bat? De lleno esaten bezala, ez da? De lleno, bai. Bueno, jantzi balz bat eukiban, goitu iberainekoa, eta hortik, errezago, betik hartu ban zuen. Ja. Kiskalita. Olga, Bai. orduan, Hemen itxengo zetxota aldatuko zera? Oso ondo. Eta gero bulegora jungo era orduan. Ederto. Erakutsiko ja zuzure bulegoa. Ederto, listo gongo naz. Epa, bueno, orain makillatu inbinaz, guapo epinin, ikusteko guapa. Elegante jute zan lanera, Lanera elegante joan bida. Vale, hoi makillau. Bai, orain makillatu inbinaz. Itxengo zetxot. Hau protokoloa da, bai, Protokolo. Olga, osea, elegante lanerako, Bai. Ondo jantzitzea, ondo makillauta? Hori da. Itxuraz ondo, bai norbera ondo ikustie. Vale, bueno, erakusten baiazu lantokia. Hementxe berton dekot, hementxe etxien barruen nintzen dote lan. Hau da zure bulegoa? Bai, hementxe dekote bulegoa. Eta, etorri gure da ikusteko zelako antolaketa dekoten bulegoan. Ojo, hau da zure bulegoa? Bai, hemen da, ja argi. Eta... Olga, egon,
Jarren bihurtuta. Oso ondo. Hola jantzizera tola maki jauzera, hemen laniteko? Bai. Etxeko bulegoan laniteko? Bai. Hori? Bai. Ba, guliek badekozuz, altzeusaien moduen eta txandala eta bestie, azte zara etxeko lanak eintzen. Ze, klaro, esaten dozu, garbitzen hasiko naz, eutxe ikusten dotor. Ez, da holan basabiz, ez. Osa, zuk diferentziatzen duzu ondo etxea eta bulegoa. Hori da. Eta beti aldatzen zera lanera etortzeko? Bai, beti. Nahiz eta logelatik ona izan. Beti. Zu askotan inork ez eitzu ikusiko etxean, zeu bakarri zaude hemen bulegoan. Bai, baina, Baina? ni holan txik egon binez. Jantzitza eta makillauta. Bai. Aporte egin dotzu bulegoan egoteko zeure antolaketa barruen beste papel bat. Nire papela hau da. Txandala eukitzen badot, ez da nire papela. Ojo. Bitxu, telefono behartzen badot. Bai. Da, bezero bategaz, edo nonogaz, banau berbetan, uliek alan da, telefono hartzen dozu, da pentsete dozu, ke pinta ikusten azte zelan nauen. Ez. Osea, zu ez zaude gustora, zu telefono hartzen bozu eta hilia borrastu edo dauzkazu, edo sandalakin ez zaude gustora. Enau gustora. Nahiz eta ez zaitzu inok ikusten. Hori da. Orduan esan diazu, zu albada bulegotik ezea ateratzen goiz guztien. Ez, enaz ateratzen, hori, ez hori da. Baina, bueltatxu bet inbido lentejak apurtxu bet mobiduteko. Bai, hau da esteptino bat. Apurtxu bet mobidu eta atzera etorreko naz bulegora. Bale, orduan hau izango litzake zure atxeden aldi txiki bat. Hori, oso txikitsue. Bueno, lagunduko zaitxu. Bai, ederto. Lentejei bueltak ematera. Hori da. Azkarren bio. Bai, oso harin, amentalak amen dauz. Zela, amentik horra pasatzeko zeitzen zu, amentale ipini? Bai, amentale ipintzen du, bai, ze alna, ze loitxu, arkondara zuri-zurize. Vale. Hori da, ipintzen dugu amentala, bueltatxu bete mongo txegu. Bueno, hoxe bentajea behintzat lentejak ez zaizkizula erratzen. Hori. Ez du gozaldu gorda. Hori da. Gatza, Nire zenarrari guztetxezako gatza botaten dutzu ondo. zure senarrari eta zure jefiari. Hori da nire kaki. Zure jefiari lentejak gazize gustatzeako. Bai. Oso ona. Ederto dauz? Bai. Gusto lalik ez Bai, ez da? Oso ondo. Bitxu, diba dekoto orain? Laneko dia? Aldo tartun, hartzen noa, bai, ze... Amantala? Kendu. Dei badao, buleguan. Kurrera barruan? Bai, esan. Bai, ondo, bitxu, datuek hartu dotzute, ze orain bilera baten nau. Bai? Bilera batean. Zure telefonue, bai, horize. Amaitzen dotenien, lasterre amaitxuko dut, eta deituen godotzut, bale? Eskerrik asko, Esteban, zeuri, bai, agur. Jose Javier, hemen abestena izinean kantatzen, eta ze hizkuntza dau, Jose Javier? Hau, japonesa. Ai, japonesa? Japonesa da. Bai, eta zu japonesez badakizu? No, japonesa eskuntza egon duen dakiten. Ai, bai. Hombre, berro eta marrotin ondata. A ber, oi, kontatu behar diazu hobeto. Zuekin hemen eseritzie badakat, pixka bat etziteko? Bai. Bueno, aurrenako guza, zu zertzea, herrikoa hemen mendatakoa? Ni naz akordakoa, ibarrangeroa. Da, berro eta marrotin onaz Japonen. Adios, zertzea, lanian edola, Jose Javier? Nik misionari, apaizan nago. Apaiza zea. Bale. Eta hemengo parrokoa naz. Hemengo parrokoa, mendatako parrokoakin Mendatako nago. parrokoa eta gero albizkoa eta gero ahangizkoa. Ai ba, eta esan diazu, 50 urte Japonen euntzeala. Berro eta marrotin bai. Tokio lehenengo. Tokio. Osaka eta Kobe. Kobe, Horre egon zen bai. Eta gero hortik joan nintzen Nagano. Nagano, Gero Kumaken. Kumaken, Kiryu. Kirio. Da, Sapporo goiko isla. Bai. Siberian onduan hor behon da nago. Eta Japonen egon nintzen, lehenengo 3 urteak, Japonesa ikastenak, horre jotake, Zaila alda, Zaila. zaila. Zaila baina imposible ez. Bai, Ez da imposible mundu honetan. Hoi da. Niretzako, gaur por gaur, lehenengo hizkuntza japonesa. Euskaraz duten berrota marrutian. Jo, baina earki asko iten dezu. Bai, eskerrik asko. Burua argila dakazu, Jose Javier? Ez gustura hondirik izan. Jose Javier, eta zuri han Japonen nola deitzen zizuten? Zaberio, dizuten, Javier, Zaberio. Zaberio. Zaberio simpusama. Simpusama? Simpusama zango dut padre. Padre da. Zaberio Simpusama. Simpusama. Ni adibidez Mikel, nahiz da han nola deituko dio. Mikel San. Mikel San. San, hori honorifiko hori da, hori importanti hori beti. San. Karate kide bezala ez da, Daniel San da hola. Bai, Mikel San. San. Mikel San. Toki, kono inochio, shono
tameni, taisezuni, ikiteitai. Kono tokie, kono hino, kono hino. Tameni, taisezuni, ikiteitai. Tavi haeranu megumino hio Totomoni chuno uchini Ez da bizar, ez egun baino oso politia. Zabe dio, Simpu Sama. Idoia da, izena baina, Idoia paperikoa. Simpu Sama, honorifico. Oida, konnichiwa. Konnichiwa, ongenki deska? Ba, konnichiwa. Nikomo dekiru? Gokuro Sama. Eskosi, gokuro sama. Gokuro Sama. Doko ni oboeta? Oh. Jose Javier, jauna zuekin da joan zeizten nola da japonesez? Jauna zuekin, euskeraz. Euskeraz bai, japonesez. Shua minasan totomoni. Shua minasan totomoni. Shua minasan totomoni. Matasai totomoni. Zenno no kami. Chichi to koto seirei no shukufuku ga minasama gata no ue ni itsumo arimasu youni. Amen. Amen. Konnichiwa. Konnichiwa, genki de ne? Gokuro Sama. Hai, arigato gozaimashita, domo. Hai. Arigato. Hai, domo. Bai. Zezu espazioa? Ni pasioa, ni neure martxan. Baina, velozidadia... Bai, pasietan jakin ez dakit baina. Pasietan ez dakizu? Dakit ibiliken. Askar ibiliken dakit pasietan ez dakit. Pasietan aburri duiten az. Pilar, montu. Apatzen guen, gildi. Ni neuk... Eskatzen gustatzen poliki jutia? Ez gustatzen. Ze, aburrido? Aburrido. Hemen aldapia dago. Hemen aldapia, ia pasada aldapia. Da lastar etorko gala leune. Da listo. Hau? Hau, bizikletik nire ibilitzeko. Zer biltzen honekin? Ni hemen ibilitzen az. Bai. Ni hemen ibilitzen az. Hau, telebizio izutu duten lehen hau, Harto, jazta. Pilar. Hemen bibili, Hemen bibili. Hemen ere... Hauxe martxi irabiltzen du. Da bitxartien telebizio ikusi? Telebizio ikusi. Bati nonetara, da besti nonetara. Da, bintxe. Talantzik. Pilar, zeu gentik ezin duzu? Ezin jo gentik. Zertak ezu, energia asko ero zer? Ez dakit banepa, ez daipa zer dekotema. Pilar, kantzauko zein nuzko, nekatu gozu. Apurtxu bet bai. Bai ez aska, honi nio zema denbora inogu ba? Botellero, ala. Botellero. Talantzik. Egon, segi. Hola, eskerrik asko. Osa, lehenengo pasio eta gero bizikletia. Gero bizikletia. Duatlon. Edarto, haulan, eskerrik asko. Hola, txik. Hemen hola bat madatria. Jode? Igerri ben bari ganera. Neu kantzaunez, azkenian? Zer gusten? Bai. Zuek urte sarri jaiotaz ez, ni urte gazti jaiota. Ni urte sarri? Zuek urte sarri jaiotaz ez, Hori. Zeizengo, ba. Gozatu ez egin pizkat? Pilar, gozatu. Gozesa? Gozaldu gitxi. Gozaldu gitxin jozu, ba, venga, badazkaz, gozaldu, Bueno. Maire? Bai. Hau ze, ez egitzeko da. Hone iso zerretu ditutatzi, zean apurtzu baten. Bai, bador gantxoak. Errobak eskeiteko gantxoa beganea. Bai, edartu hola, noin ninja bila tara biua. Gero gehi jau, hau apurtzu eta. Hau apurtzu da? Hau apurtzu eta. Bintxa ardaba apurret. Ja zelakoa da ben. Osona, Pilar. Haulan. Oine, horren garite solomo pizka bat jango duzu? Solomoa, piper gorrizekin? Bai, hori. Platerkadia, solomo eta piperra. Ondo dau, hori bolan. Arrotzu bat berkide dut, zuristutu berkide arrotzia. Ez da asko izango? Ez, untxipingo dut. Arrotzia, berkide dute. Hori. Kosiek argi duzu, Kosiek? Non kosti?
Zeran postria? Zozer, bai. Zagarrak. Bitu, hemen intxaurrepe. Jango duzu? Doizer. Intxaurrepe badauz. Eskubarruaz ez da enbiar, eskubarruaz ez da enbiar. Gauen. Azkena, Taberna barri. Taberna barri jau banin ba, zarra nolako izango te? Opa, Kristo. Zertan ari dira gorko bi pertsona horiek? Goazen investigatzea. Torri. Kaixo, barkatu izena? Alex, ni Mikel. Kasu? Gorka. Gorka urte askotako. Espietatuko diozu pixa zertan nahi zeaten hementxe? Bueno, hemen pasatzen da uran tubo bat. Bai. Eta gau izena da galtze bat, opete, fuga bat. Eta fuga honekin topatzen da. Bai, zarata entzuten da. Ojo, Kristo, zarata entzuten da, hemendik. Eta entzuten da? Ontsa ez dakit, ontsa aizelarri dau. Ai, ba, Dios. Aize askorekin ez da entzuten. Aizeakin ez da entzuten da. Ez, jarri belarriz, Belarri hemen jarri behar da. Igual satorra etxungo duzu, Ai, Dios. Zeu zerretxo duzu? Ez, momentu, ez entzuten. Etxu behar. Eskapeari, Bai. oita. Zera, tuberia puskatzen denean jartzen dezu hau entzuteko ura. Dobetako, non dauen. Ostras, nik ez du sekula entzuten. Gero konpontzeko. Bai. Nola izena du sistema honek? Indio. Indio? Bueno, goit deitzatxego indio, bai. Ai ba, karo, indio ez, eta trena entzatu esan nian, belarri jartzeko dela. Pazientziakin hile berako zu, ez da? Hautxe hartu eta pixenak Belarriona edo 1000 euroko sonotonia. Belarriona edo sonotonia bixe, bai. Ez da, gauza askoik entzuten, A ber, ura korriunten bateo, eskapen bateo. Bueno, mutinak, ni niko hemen txustez ura bilatzen. Oi, ba, Dios, sartu naiz, karik asko. Bai, seri ondo, bai, elarte, agur. Bueno, jarki lokaztu eta ura ez dakit aurkitu du, baina lokatza bai bintzen. Jo, ikusi hau. Futbol zelai bat. Eta baloi bat. Garai bateko futbol sasoiak gogoratzeko, Sekula ez dut penalti bat sartu. Ustot gaur da eguna. Ikusi hemen, mendatako futbol zelai hontan atezaina ipini dute. Bueno, ni zuaitz, zu zuaitz, urte askotako. Bizitzako lehenengo penaltia sartu nahiko nuke. Bere lekuan laku hau. Eta hemen ez da ezer pasau. Adiós. Kaixo! Hola, Pagadi. Ai ba, izena nola zu? Ni Zeberleaga. Zeberleaga. Zeberiana, zikiz abizan. Urte askotako, ba, justu, euria hasi du hementxe herria zautzen, labil mendata zautzen. Mendata eta derrepende euria eta esan dira, atarpen batean bilatzen mani, joa. Ba, mintxe txaboli. Bai, hementxe pixka jartzia bautau, zebe. Bai. Hemen bizizea zu, zebe. Bai, amintxe bizinaz, bai. Jo, baina, erropa honekin baten du Arkansasen, hola, bizizeala? Ez, Nevadan. Nevadan? Reinon. Ai, zu Ameriketan ondako ezea? Bai, nik bai. Nik urte pilo handi bat. Abai, esen bat, zebe? Nik 72-en junitzen da 2300 nitzen. Urte bagin, Eta oin, junde torri urtin bertiok aldiz. Ontxe etorri gara, hilin iruen. Abai, Bai. Orduan, beraz, kontaktuan mantentzen zezu estatu bat. Bekatxiz, dekotaz bose malaba, Bai. Zeiloba, da lau zuin. Han, estatu batutan? Reinon. Jo, Reinon. Eta hola gustatzen dizu, estatu batutako erropakin da, folklorekin. Bai. Ze itxura edarra dakasun. Sombreroarekin, txapela, ze elegante, gaina dazkazu bota kanpelak. Bai, honek alabiek
Texasetik arrizte zen. Texasetik ekarritako, Bai, berak, Texasera Eta guntzen. alkandolare oso polita. Bai, hau Virginia zirin, bertan ebadan. Honek, hau traje osorik, zintzuri oso, no, zinturo jare oso polita. Estilo markatuko duzu mendatan, ez da? Beti ez bai, balantzin baten. Nire alabatxuek, 5 urteaz ezaban jakin inglez. Ze eskola ez izan nien, Adiós. Atutu. Bai. Zintzen, lehendakari geho? Aditu nahu, aurrezko ematia telefonuan da ez. Ez dakit Johnny Cash edo... Johnny Cash izan. Zere, eta orain noa zuaz? Ba, pentseo du lagun baten etzera kafi hartzen jutie. Kafi hartzera, oso Bai, ondo. kafi hartxu eta hartuen, neuke Pokemon, ipinei Pokemon. Pokemon? Zer bitzesa, telefonuan Pokemonak harrapatzen? Bai. Adio. Nire zer Pokemona. Da Pokemonak harrapatzetaz, bitxu zemata atrapotatzen. Bai, kriston pila, ezka, zebe harrapatuta. Nire gizena da favoritu, Pikachu eta Charmander. Aida, Pikachu eta Charmander. Entonces, ez dakit nantzat, zu esperta bat baina Pokemonak zardia nola harrapatzen dira? Pokemona da japonesan juego bat. Juego bat, ez da? Bai, hoi da. Da Pokemona di animalitxuek, edo patotxuek, edo uretan ondu basabiz errekin ondu basabiz arrainek urtetetzuek. Arrainak, bai. Edo Gernikeko kalin basabiz arratoiek urtetetu nabe. Arratoiak, adios. Eta zututen dituzu Pokemonak telefonakin harrapatu. Bai, nik hartzen da. Aplikazio bat Pokemonak harrapatzeko bali jouna. Bai. Eta hemen mendatan harrapatzen dituzu Pokemonak? Bai, batzuk atrapetotaz bai. Mendatako bidien oinaz juten naz, da Gerniken, Gerniken. Ai, Gernikan? Edo Bilbora juten nazien autobusen edo. Bapatean, atalpea etorri eta Pokemonak harrapatzen. Bai. Zer dakazu, ben? Ba, diferenti ez, bakizu, bertoko eta bai, hone di amerikano presidentien galletak. Adios, amerikano presidentien galletak. Bai, American President Suite. Dulko zuek, jamendeko zu, Kennedy, Eisenhower hori, hau, Washington, Roosevelt, Theodore, da menezera, Lincoln, Wilson, Truman, Roosevelt, da Grant. Bada bat jatia zurekin? Ai, Dios, bere aurpegi. Euren izenak, además. Egi, ja. A ver, bitu, Han Kennedyna. Bai, Kennedyna igual perdiko jak izan dut. Eisenhower, venga, Aiken txokolatia. Eisenhower. Hoi da. Eisenhower. Hoixe. A ber, eskarrik asko, zebe, zuzein hartuko zu. Nik Kennedy. Kennedy, bai. Kennedy Bai. Gizon hona matatzen ez da? Bai. Ba, Washington hango. Washington versus Eisenhower, bai. Nahi, eronintik, hamitxe daukagu. Bai. Buru apurtutzu. Bai, Obama ez da, Ke pena. Bera, enamen jango, peniko deste. Hau da, txokolate, zea. Eskerrak, Trump ez dauena. Ja, Trumpena. Eskeroso. Bai. Eso, hau airik etxeunean, Ostantzin be bai, hau arek eskupeli, gero dekoz. Bai. Eskortik asko. Ez da segaitik. Bai. Abetu, oin lagunen etzera erumitan galleta jastezuz. Esan, Eisenhower da Washington falta diala. Esan gotze pagari gantxuzela. Herri txiki inferno handiko produkzio aldea aste osoa buru belarri ibili da Obamaren txokolatea zeberentzat lortzeko. Hementxe dago personalizatua gaina, Txoi, bai, Barack Obama for sebe. Baina hau ez da montajea, zati txokolateak benetan existitzen dira, eta ekarri dizugu. Ai ba sebe. Zebe, gauza bat, hartu bat eta erakutsi jendia, ireki eta erakutsi. Ikusi, ai ba Dios, Obamaren txokolatea txuria da. Eskerrik asko, zebe. Bueno, Obamaren txokolatea txuria bada, ez de jakin nahi nolakoa den Bill Clintonen txokolatea. Eskerrik asko. Arrezkera begitu zema txapel eta zema dantza pertsonat, dantza txapelketan, eta bai. Ez da jende ikusten, ez da? Hartu like? Bai, hartu zuailik eta zarata. Ojo! Atara kontuek. Medikuek momentu baten hankia galduko zaula esan, aurrera eta aurrera egin. Aurrera eta aurrera egin, eta behitu noraino egin. Bai, hola nortzen da bai. Da ganera,
dantzan eta kantzeu ez desatezetan. Kislandeko zute, ez dut zoite minik, Dantzan gizio. Dantzan bada ez dut zoite minik. Dantzan ez dut minik ez. Osatu iten dazkuz pena danak zuetz. Pena danak osatu. Estaniz, esan lehike zeu salgo zeutxola bai Mario Joni eta bai tantziek ere? Ba usto bai. Ni bez edo bai. Jantzian etxiko gizio esperantza egin enukinik. Ez. Dabitxu, txapelaketara? Ez dakit, musika ipiniko gano ikusteik badukat igual zeu dantzan? Ba bai. Neure ilusingo liake. Bai. Historia politxa bentzun da ero. Bai? Bai. Piniko hemen ikusten dute irratia daukazuela? Bai, zu, pini martxan. Aberria. Izakian jarriz, ego laua noa, izakian jarriz. Eta zuen zei dantzan, Bai. Zei olaxe urte askoan, Eskerrik asko zuaiz. lasei olaxe dantzan. Eskerrik asko zuaiz. Gure programan esaten duen bezala, hau infernoa da, biba infernoa, eta biba zuek, Mila eskerrik asko. Urrungo arte, zuek jarraitu du bai. Agur.